Gabon. Aupa, aupa, Gabon, bai. Gabon, gabon. Gabon. Zmouz. Ondo, Ondo. hementxe, lokalien gabiz. Nervioso? Ez, la verdad. Ez. Barrixe da guretzako bai hau. Hori bai. Ez que diot normalean jendea ez egoten da pixka, nervioso hasiera, no seke, eta bueno, beti galdetxe eta dertzen moduz, baina bueno, postera ez aldi bat. Eso. Bueno, normalean beti galdera bat egin hasi naiz, baina bueno, baita ere gustatzen zait pixkat sarrera hontan ikusi duguna komentatzia, ez? Eta, bueno, oker zara, oizen grabatu dezu videoklipe. Nun? Oizen, bai. Oizen. bai, videoklipe bai. bai. Ez, ibaz, Bai. kurioso ditzitegela, en plan, horre, dakisto paisaji egin da Bai. videoklipe, Kurioso izan zantrasto danekin hor gora. Hori Ez esan kontzertu bernean. eduki gendun aurreko gunean, Aha. kontzertu eduki, eta ektaztua kargauta utzi furgonetan, eta kotzien, eta gora, ja, goixien. Bai. Claro. Batzuk gutxi egin gendulo. Bai. Gutxiegi esango nuke ni. Eta, geho, ikusita baita ere pixkat nik aurretik zerbait entzun da nu, baina ja ikusita guri begira dodenak batzuk zuen lagunak izango direla, baina YouTubeen edo norbaitek hau ikusi baldin badu, lehen aldiz zuen kantu bat entzun baldin badu, zuek nola definituko zenukete zuen estilo? Zein da Makiz 37 Berez? taldearen estiloa? Ez dugu inoez jakin, ez du dixoan be, egon ginen nien finkatzen DDP-a eta amaiako artxiba galdetuzkun galdera berdina hori orkuak, eta egen ekien, berak esaiban rock alternatibo antziko ginela, baina ez dakigu. Ez que dauz kantu batzuk rollo batekoa diana, beste batzuk beste bateko orduan, ez dakit. Rockan barruan, pues, horri biltzen gara. Bai, hori, rock urbano moduko zeo zer. Halako zeo Bigarren zer. dizkan hori, ja, distorsioa gehiagoa, ja kantuak dira dispersa du hauak, así que bai, a ver. Nikola adibidez, justu kantu hau bera, gogoraz, salvando las distancias esaten dena, baino, ieskide eta olako taldeen rollotik, ez? Roka, baino, bauka punk toke hori ere, ez dakitzuek ola ikuste zuen. Bai. Izan leike, justo garaipena da igual traieruena edo traieronetarikoa. Bai. Eta gero, bueno, etiketek ez daukatela beti zertan ez direla beharrezkoak, baina, bueno, kariak Bai, no. alakoak gara, musikazaleak ere askotan bai, orduan, bueno, horregatik da, bizkat. Bueno, onja bai materian sartzen, entre comillas, azteko, eskatuko dizu dena da, pixkat zeuen burua aurkezteko. Hau da, nongoak zaten, adina eta bar, eta hau da baita ere pixkat interesekoa izan daitekena elkarrezketarako, zuen erlazioa musikarekin, noiz hasi zen, eta lako izan den. Hasi. Ba, gu Makizo eta mazazpi gara, justo gu bisak ermutik gatoz, beste bajista eta baterisa Elgoibarretik, eski hori, erdi ermu, erdi Elgoibar, eta hasi ginen, berez, hasi zian eurak, beste irurak, ondala 3 urte 2008 batian, ni berandoa sartu nintzen. Ez dakit, eurak ez dakiz lehen ezagutu zian, festival batien, uste dut. Vertigo rocken. Vertigo rocken. Ermune egiten, ni berez nabil asemblan, eta hori entolatzen dugu pixkate, hori festival bat, eta datozte, torri dia kiston bandak. Eta hori, bertan ezagutu ginen. Berez hori pandemia garaian, 2021 batien, eta bildu ginen justo maiatzien, Vertigo rock pasata, bildu ginen lehenengo aldiz. Eta gero alez, urte bete lehen... Txiripa sartu nintzen apur bat, emoten gendun ermoan kontzertu bat, ni beste bi lagunekin jotzen egan, eta honek etorri zen kontzertu ikustera de txiripa, eta holan. Berez ez, bestiak jo zuten, amildegikin. Karo. Gure bajistak eta bateriak beste talde batean jotzen zen, eta Ni be nintzen jotzen amildegi taldean, Elgoibarkua dana, eta egon ginen jotzen, ni egon nintzen pizkat de paso, baina beraiek sortu zuten taldia berez, Gaizkak eta Miguelek, eta eta guztia, egon dira kiston kontzertuak, nahiko kontzertu nahiko egon dituzte, Eta hori bertzio talde bat zen, eta hori jo zuten beraiek, eta ni neuan Zagardo egunan antolatzen, eta, antolatzen, hori. Bai, horra pur bat de staff eta hori. Ezagutu ginen bertan, eta zan nion tal. Eta ontxarte. Arki. Hori zan igual pixkatu gehiago taldean zentratuta, baina zuek pertsonalki adibidez, noiz hasi zineten gitarra jotzen, ze adinekin.
Eta zergaitik. Ondala bastante urte hasi nintzen, ni goratzen ez ni futbolera jolasten ebala, eta berez jatan gustatzen asko, baina bueno, lagundanek itzen zen, pues habrá que entrar. Eta lagan eban, eta digo, oin zein got, eta digo, pues noia gitarra jotzera, eta hasi nintzen horrekin, eta gainera egon nintzen jotzen, ikusten zen dian, joal zen nula entzuten zen duen musika horrek motibatzen zaitxu be bai, geixa jotzera. Orduan ontxarte, eta pues igual ondala, ez dakit. Zazpi sortzi, bederatzi urte, alako zer, ondala bastante. Aire kasuan. Eta 20 urte ingo itxuz urtontan. Karo. Ni berez hori, ni 23 ditut, ermukoan naiz, Eta bueno, ni bere futbola utzi neban 16 urtegaz, eta hori, rebotia hartu neban, Durangoko futbol salako talde batien jogatzen duen, eta hori, utzi neban nahi de rebote, eta zan nion eraitari, venga, va a empezar a tocar la guitarra. Eta bai, ontxarte, bai, horrela hasi ginen, bai. Ermuan orduan nahiko komuna da zeatik futboletik gitarrara pasatzea edo... Izan leike, ez dakit, gure Bai. kasua justo antzekoa da, bai. baina, esto, igual kaso izlago izango Bai, da, azken supongo. finean, gure erronka esan Cristiano Ronaldo da Messi izatia, así que bai, berez hori. Gerau ginen bidian, bai. Momentu bat, JT Bat está realizando una raid con un participante. Bueno, Twitch ez dakit bakizuen pixka nola funtzionatzen. Hori nere kuadriako bada uste. Vale, eske raro itzen da, emran ez hau dudan nik bat raida egite, baina, bueno, eskerrik asko. Honi, bakizu más o menos Twitchen nola funtzionatzen duen. Nik ez. Ez asko egisa esan. Gale ez da zimaz jakitagatik. Ez dakit txatean niri mugituko zaigun, baino aukera aukiko dute txatean, de hecho txat aukera aukazue nahi dezuen galderak egiteko Alex eta Juleni, baina a ber, ez izan puta seme batzuk, gauzak argitziko ditugu, baina aukera dezue galderak egiteko, baina nik ikusten badez segun ze galdera, ba igual ez diete botako, eta ikusten badez segun ze galdera, igual baneatuko zait. Normalean jendea ez da kabroia, baina, bueno, nunca se sabe. Izan Bai, leike. bai. Ez que gure lehenengo elkarrizketa da, eta igual peña datorai leñera. Eta ikusi ezuen noiz baite gitarrezketan asunto hau nola di joan, badakizue pixkat galderak eta nondi jungo dian. Baten bat ikusi dugu bai. Ai, ni ber. Egon ginen batzaren egunean bizkat usmeatzen. Bai, normala da, bai. Ez, da pixkat baita ere esplikatuko izuet, hiru atal nagusi dauzka, movida honek, bale? Eta hori atal bakoitzean, hitz egingo dugu musikarekin erlazionatuko gai konkretu bati buruz. Lehenengo atala da pixkat konposizioei buruz, nola funtzionatzen zuen eta oin sartuko gara hortan. Gero pixkat teknikai buruz, bale? Gitarraren frikientzako atal bat da. Bueno, dana da gitarraren frikientzako, baina, bueno, hori espezifikamente. Eta gero amaieran itzengo dugu pixkat gusto pertsonala eta influentziai buruz. Eta ere jakiteko, zuen soinua eta zuen musika, ze inspiraziotatik etorri alde. Vale? Eta gero, astia gelditze baldima da, hor azte gara pixkat, gazteak. Eta orain gaztea bakarri da, baina, bueno, hori. Eta orduan, baina, komposizioan eta lontan sartzeko, galdera ezberdina dauzkat, baina, bueno, honekin hasiko gara. Konposaketan lan nagusian nun gertatzen da? Etxean, ala lokalean sortzen dezuen talde bat. Ez dakit, nik esango nuke erdizka, baina batez ere lokalean. Bai, normalia etortzen da baten bat ideia batekin, riff batekin, letra batekin, melodia batekin, progresio batekin, edo zein ideia, eta gero lokalia montatzen dut. De hecho, askotan pasatzen da, etortzen garala, julen etortzen da normalian letrekin, batzutan ni etortzen da riff batzukin, melodia batzukin, edo ideia batzukin, eta gero dana aldatzen dugu lokalian, emoten dut buelta totalmente, eta gero gelditzen da are hobe. Bai. Normalian asko pasatzen da. Batzutan hori, nator, ezakit, akustikoekin egindako progresio bategaz, eta letria ja bizkat tente hor markauta, eta datatu, ez total, eta joe, kauen diez. Eta gero amaierakoak ez dakas erikusik hasierakoakin, baina bueno, hola da prozesua, bai. Vale. Más o menos. Eta esan dezu, hau da baita ere galdera nahiko, galdera guztia egitizke, baina. Claro, esan dezu, batzutan riff bat dela, beste batzutan melodia bat dela. Badago bihoietako bat predominantea, hau da, normalean riff gehiago, normalean melodia gehiago. Normalean letrak izaten dira, letra eta progresioak gehiago. Letratik, Gertzen dituguna, bai. Bai. Holan,
izaten da, pues, dakit, lau bost akordekin, letra batekin, eta hortik aurrera ja, pues, montatzen dugu dana. Kuriosoa da, ze normalean hemen elkarrezketatu ditudan gehienek beti izan izen dute lehenengo musika base bat egiten dutela, riff batetik hasita edo melodia batetik hasita, eta letra normalean, normal aparte igual, 80%an da azkena egiten den gauza. Baina kuriosoa da, jakita baduela taldeak ere alderantzi zeitela. Normalian alrebes itzen dugu. Arrebes itzen dugu, bai. Pasen egunean intzuna lezkiston kanta berez hori grabauzun Driven programakin eta bializien, eta joe. Bai, horan gabi, segun. Bai, ezinezkoa izan zen letra bat sartzie. Ez dakit, funtzionatzeko era borrala ez delako. Ja. Bai. Eta adibidez... Ja, oitxura bai da. Claro. Eta adibidez, letra batetik asterako momentu hortan, letrak ematen duen sentsazioaren edo emozioaren arabera aukeratzen dituzu gero akordeak, ala da gehiago horrela martxa ateratzen den gauza bat, asko pentsatu gabe hortan. Ba, ez dakit, berez hori, batzutan, nosbeinka, nik ekartzen ditut ja rasgeo batxugaz, eta gero ja akordiak aldatzen juten geha, ez, baina bai, normalian hori egiten dugu. Baina hori, normalian nik egiten detena da rasgeo bat egin, pizkat hiru lau akordekin, eta horren inguruan sortu letra, ez? Eta gero letra ekarri, eta gero normalian, normalian ez, gehiengotan dena aldatzen dugu, eta hankazora jartzen dugu pizkate nola da, embrioia, ez? Gero pasatzen da bai, igual nahi gabe pasatzen jaku gehiagik, baina pasatzen da, ez dakit, abestien letra edo abestien gaia, ez dakit, reivindikatiboa danian, normalian abesti agresibagoa edo urtetzen jaku, eta ez dakit, romantikoa edo roi horretakoa da, nahi barik urtetzen jaku, pues ez dakit, lasaiagoa. Bai. Pixkat galdera hortizikoa, bai. Eta nahi gabe da, baina... Baina, berez, aurreko dizkan, Malkoaren diztira dizkan, soilikan Maiorren azten den abesti bakarra lasolaz da, uste? Bakarra dakau dana. Oingoen ja, zei aurrera eta sartu ditugu gehiago, Maiorren sartze, ze berez alegre guauak edo ez dakit, diazenak, ez? Bai. Baina, bai. Eta... Ilun utxagara, bai. Bueno, azkenean bakoitzak bere... Bai. Segurazki entzute zuen musikakin ukiko du erlazioa baita, edo... Azkenean ateratzen zaizuna entzutez... Hor dago, gauza bat ez dakit inoiz gertatu zaizuen, baina... Nahi gertatu zait, egin riff bat, egin kantu oso bat inkluso, eta tipo batek esatea, nire taldekiatek, hori Green Day da. Nik Green Day entzun dut oso gutxi, Eta... Bai. Eta entzun, eta esatea, ostia puta. Praktikamente berdina da. Orduan baita, azkenean influentzik baukete pixu hori, Bai, pasagin jaku batzutan. Dago, de hecho, diskan abesti bat, azkena da, justo Noches Agónicas, daola esterbiluan azpi melodia bat, eta egin duen grabon denuan, eta gero konturatu ginen, ostia, hau Benito Lertxundin loretxoan melodia antzekoa da. Bai. Eta nahiko antzekoa da, eta esan zozkuenien, digo, ostia, pues egisa da, baina konturatu ez. Ez que dira, azkenan dira musikaren kasualidadeak, ez? Betanak ez duela zertan izan behar plagio konstiente bat, baizik eta dira musikaren... Bai. Teoria musikali badakizu edo, jaso dezue harmonia edo lako klaserik? Gitxi, nik behintzat ez dut asko jaso, nik dakidana da nire kauz ikasi batena eta ez da asko da, pues, basikoak, funtzionatzeko basikoak. Bai, berez, bisok jaso inditzu klasiak, gitarra klasiak, berez, araba, nola da? Bai, oza, araba denda, leku berdinean. Ermuko musika dendan, berez, ematen zituzten klasiak, ointxe ematen dituzte be, denda berez itxita da, baina bai, ointxe, eta berez, ales, zijoan ni baino lehenu, baina ez ginen ezagutzen, gero ja, baina bai. Eta hori, bai, ginen nik egon nintzat behintzat bi pare bat urte edo. Bai. Orduan hori basikoa dira, ez dakit eskala batzuk, progresioak, gauza honek, baina hortik karatago gitxi. Galderaren bigarren zatia da, eta ikasi dezuen gauza hori erabili dezue gero kantu bat egiterako orduan, edo da gehiago, esan dezuena, kantak eramate zaituzten lekura joatez eta belarriz eta jazta, honek sonatze du ondo aurrera. Edo dago planifikazio konkretu bat, hemen eskala hau, progresioa erabili. A ber, printzipioz,
melodia bat edo akorde batzuen gainean inbiar baduzu, pues saiatzen zara pues, eskalakin egiten, baina gero eskalatik kanpoan zeo zer jotzen baduzu eta ondo gelditzen bada, pues ondo gelditzen da. Ez dakau kontzientziarik horregaitxik. Bai, ontsa inobatzen gabiz, behintzat. Bai, Egalestatek kanpo, bai. Baina bai, hori da, azken finean, ales, behintzat teknikoagoa da ni baino, berez soluak bixon artien eitzen ditugu, bixok gara, ni ritmikoagoa naz, baina ales da behintzat solista izango litekena. Gero bisok soluak eitzea bere graziak, estiloa desberdina denez horrek be barietatea moten dutza roioari. Du, Gero baita dago beste gauza bat, azkenean benek abesture egiten dunez, ostia, jota abestea daukan meritua da gauza bat, egin ez duenak ez dakiz ze zail dan. Bai. Oso txungoa da. Neri batzutan koro batzuk eitxekin be kosta bitxe jata. Kosta bain jata asko, hostia, nik hasi nintzenetik ointxarte asuntua aldauin da asko, baina asko, larri. Bai. Horretik esan nahi, azkenean baita normala dela, normalean eta berdina, bi gitarra izan, eta abeslari bat aparte eduki, orduan bi gitarra horiek, ez dago igual askotan oso argi zein den solista eta zeinez, ze biak daude libre, entre comillas, egiteko dibujoak egiteko mogidak, ez? Baina abeslaria eta gitarrista den momentutik, normalean rifa, entre comillas, simpleago jotzera, tendentzia hori ukitzea normala dela, ez dakit duen kasua den baita. Agenitzot baietz, ez? Bai, ez be, soluekin ez hainbeste, azken finean libre zauzenez, saiatzen gara bisok apur bat itxen hori, pues, zabalagoa edo, ez dakit, kreatibidade gehiago egoteko, desberdintasun gehiago solun artian, talan, pues, ez dakit, desberdin sonatzeko. Ritmikoetan eta, bai, pues, simplifikatzen dugu apur bat asuntua, kantatzeko eta Bai. jotzeko aldi berian, dauz, ez dakit, jotzen bozu riff oso komplikatu bat gero kantatzea horren gainean, ez da zerreza. Ez gara Metallica, naiz eta batzuen referentzia izan. Ja. Hor, eski gu daukagu pop-punk talde bat, daukagu, gara lagun batzuk juntatu behar ala hori egiten, ni berez beste talde daukat metalean eta hola, baina, eta talde hortan, gitarrista eta abeslariak, kostatzen zaio pila bat oraindik egitea biak batera. Orduan, riff originala baldima da 10 bat, esango dugu, berak jo dezala bost, jo dezala rollo erdia, markatu puntu klabeak eta aurrera, eske bestela. Oso. Eta soinu aldetik, azkenean lehen aparte galdetzen nuen, baina nire pixkat kompozizioan baita ere galdetu edet. Soinuaren oso zibaritak zarete, ala ez? Gerota gehiago. Batxu beste batxu baino, baina bagara bastante. Saiatzen gara, de hecho, kontzerturen bat ez da genian oso ondo sonatzen eta puntu hori badakau, ez? Saiatzen gara soinua lantzen, ez dakit, ekualizazioak konpentsatzen dana, ez dakit argi sonatzen, movida horrek eitzen ditugu lokarien bai. Ken finean jotzeko erak oso ezberdina diaz. Ales pizkate, metaleroa izan daike, eta nik pizka rockero, nik telekasterrakin jotzen dut, orantz bategaz, bera mesa bugi eta explorer bategaz, hori dena, ez dakite. Kombinatzen gara, orantzan sonido mediosoa, mesa bugian justo kontrakua apur bat ekualizazioakin, konpentsatzen hor, falta dian frekuentzia bajoakin, kompletatzen, horre gauza saiatzen gara itxen, bai. Esaten nahi zenetik ikusten dut badagola, hori, izan preokupazio bat horren inguruan, edo bintzat bai, lantzen dezu. Bai, saiatzen gara bintzat. Bai. Eta bakoitzaren soinuan, adibidez, nik nahi dute nire mesabugiak adibidez onatzea, horrela, hor zeate pixkat flexibleagoak eta taldearen onurarekin lantzez. Hombre, adaptatzen gara, mesabugiak dakan kaina guztiakin, estilo honetan ez dago pegatzen, ez daka zentzurik, hainbeste kainakin jotzia. Orduan, saiatzen gara soinua moldatzen apur bat taldean soinua hobetzeko, hori bai. Gero bai, bakoitzak bere soinua nola baita izatea, baina beti ere taldean estilora moldatuta, klaro. Bai, hori da. Azken finean hori, bai, erabiltzen ditugun instrumentuak oso ezberdina diaz, baina, bueno... Baina lortu dugu hor konfort zona bat, dana nahi dugun moduan sonatzen da, bela? Gune optimo bat. Bai. Ez que posi gauz soinuakin bai. Pedal aldetik, erabiltzen dezu efektorik edo...
batzuk asko eta beste batzuk oso gitxi. Hortik handaka pedalera, Hor da. ez dauka bitxen. Berak daka overdrive eta afinadoria, Vale? Bai. Eta eta nik dakat bastante mierda. Hostia, handixe A da, ver, handixe a ver, da, bastante cacharro. Hostia. Bai, nik soilikan hori afinadoria, puerta de ruido bat, eta overdrive Eta overdrive daramatzat igual urte bete erabiltzen. Bai, horregaitxik. Bai, batzuk da bajistak bai baditzu guauak, Jode, flaingerrak, fuzak eta Bai. distortzioak eta mobidanek, bai. Bai, nahiko armatoste bastante bat. Lasai Julen, zen nire taldean adibidez ni naiz daramatzena bi pedal eta ja, eta bestek daramate kiston dirutza hor, eta, bueno, bakutak, baina nik ez dut behar. Earki. Asuntua da, al revés, nik gitarra gaixo dekot, bere baino, así que nik amigo. gitarrak, kontzertuetan, nik claro, gitarra salatzen konpentsatzen da. Nik ditut bi gitarra igual bera izan oinez, baina izan Bai, ditu saldu ditut lau, asko. bost, errez. Vale. Baina, bueno, kontzertuetan hori noiz behinka baldatzen dut abesti izan arabera. Sartuko gara gero baitare bakitza zema gitarra dauzkazuen. Hori da pixkat amaierako galderetakoa da. Baina oain galdetuko dizu, la bera zai. Problemarik ez dare gidoia ez jarraitza, ni dagoat gidoi bat bada ez bada. Dan orden bat emateko, baina batzutan hasten naiz izketan gonbidatuarekin, da, eskez, eso de madre, eta igual galdetu dira gauza bat eta bukatzen dugu beste gauza bat buruz. Egiten, bere, hola arazori. Ondo da hori, Baino, egingo dizuten galdera hau, bai dela, guzti duten galdera bat, eta da, esango nuke, daude como hiru edo lau galdera, nik ditzen diet, ez dira kontrovertidoak, baina dira pixka galdera, sak, egin dola. Graziosoak, bai, pikantones, bai, hori gustatu zaio adjetibo hori. Orduan, galdera hau da, Makiz 37 zer da, demokrazia bat ala diktadura bat. Principios demokrazia bat esango neuke, baina ez. Diktadura tinteak baititu, Ke ba, broma da. Ez, joder. Naiko, normalian adostu behar den edo zer gauza, de hecho, kakau broma bat, bakizu WhatsAppeko enkuestak eta hori. Batzutan edo zeintxorra da barakatzeko esaten dut, demokrazia time, bidaltzen dugu enkuesta, eta erabikitzen dugu artia. Bai. Hori bai, normalian erabiki behar den edo zer gauza lokalera ekartzen dugu, edo WhatsAppetik debatitu, eta ikusi zer da noberen ataldiantzako, bakoietzantzako, eta hori egiten dugu normalian. Gero, bueno, ez da bai da badauz, ez que finean bakoitzak bere ikuspuntua daka, eta... Bai, baina ez neukezako diktadura edanik. Ez, nik bez. Dago, ez que, hau graziosa izan da direnean bi pertsona, eta batek esaten dunean, behitzen dio besteari, da, bueno, zuen kasuan ikusten da nahiko talde sanoa edo demokratikoa daukazuela. Bai, etzesako lege Bai. Baina... Berez, eske egin ditzu, batera egon gara denbora askon, egin ditzu... Bai, ordu asko paso ditugu lokalian, bai. Egin ditzu, eta gero ondo, kontzertuetan... ez basara ondo baten hainbeste ordu paso bidazun pertsonekin txarto... Dara matzagu, igual, 27 bat kontzertu, ez? Ez dakit. Eta 7 kontzertu. Urtontan bai, egin ditzu... Urteontan, 2008 lagoan, pasaren Rosia masaren urtean. Urteontan, berez, bueno, Malkoaren distira dizka atera gendunetik, bai? Bai, martxoti, zer... Bai, oita, piko, bueno, ez dakigu zenbakizetza, berez, Eta hori, hau galdetzei zuet elkarrizketatzaile bezala, baino musikari bezala, nola lortu dezuen beste kontzertu. Manager badaukazue, kontaktuak, sortea izan da... Sortea izango zala, izango nuke, eta gero kontaktuak... Bai, azkenean jendia esagutzen moduzu, hori, ez da inbeste idazten dozkuela pila lekutik, da, mobitzen garala, saietzen garala mobitzen. Eta ez da kaula exigentza gehiagi. Gustatzen bat jatzu jotzi, azkenean pentsaten dugu, naiz eta igual asko eskobra hau, edo ez dakit, igual gauza horrek, dices, bueno, gustatzen jatzu tokatzia, mobitu bia da, jendia ezagutu behar zaitxu bai, horretarako, atragar un poco barra esaten dana, ez? Bai, zapatuan Zaragozan egon ginen, bai, jotzen. Bai, Laleizekan. Eta noizian behin, kontzertu guapak urtetzen dira. Bai. Arra. Inbidia sanoa, en plan, guri kostatzegu pila bat, kontzertua lortzen. Igual, ez dakit baita zuen esperientzia, baina gaztetxetetara eta hola idatzi dezu inoiz Instagrametik. Bai. Eta... Ez da berantzuten, tio, eske... Ez.
Berez, 27 kontzertutatik, 25, ez dakit Gaztetxe oso gitxi, oso gitxi oso izan gitxi. dira, bai, lau paus izan... Danak dira bai. batez be tabernetan bai egoten da Tabernak. rollo gehiago, zentzu horretan. Eta gero be, pues, ezagutzen ditugun gure herritako jaitxetan eta horre gauza be horre erreza da. Bai, eta horregaitik, bai, herriko jaixetatikan beste kontzertu bat lotzen dozu, beste bat, eta hortik andoia Hortik, asuntoa. pues, momentuz hor goiaz. Bai, bueno, ez ostiralean Lorrizoko gaztetxean egon gora. Bai, hori be, Aiamako lagunen. lortu dugu de txiripas, gure Bai. talde lagun batek jotzen dago eta sartu dugu un poco de baza, eta hola, gabiz. Argi. Bai, ontxe da gabiz pizkate hori, baterixa dabil arazo fisikoekin, eta Aiamako basu jola dabil jotzen baterixa gugaz, ez dakit, noiz arte Bai, egongo temporada dan. batez. Eta hori, bera jotzen du, jotzen zeban, tu, pues bai intentar tal, eta zartu Eta ingera Eta hortxe. lortu dago. Ondo, joa, aposten hau, benaz, gaur egun hori, jotzea, eta gaina talde berrientzat, talde gaztentzat jotzeak izton zaila. Ja. Bai. Komposizioei buruz zerbait gehiago esan nahiko zenukete? Ala uste dezu ja kamerreko guztia esan da gelditu. Bueno, gabiz oin idazten bigarren izango dana nukere bigarren diskua, hortak gabiz justo. Ez dakigun nos publikatuko dugun, printzipioz ideia da aurten grabatzia, baina ikusi beharko da. Bai, eta hori, igartzen da pizkat hori madurazio hori, eta igartzen da pizkat bakoitzak bere lekua aurkitu dula... Bai, bigarren taldean. honetan gure rolloa gehiagoa senta behin da. Hori Bai. igarri dugu. Eta bestixak, oso... Eta argi hau dakago danok norutza gabizen mobitzen. Así que, ondo da hori. Bai. Eta, Oso naiz, bai. eta lehenengo diskoa nun grabatu zenuten? Zarautzen, Noiz Estudian, ez dakit zarautzen. Noiz estudioa, Bai, Noiz Bai. Estudio. onatzeit, zein da teknikoa? Oian Oien. da hor. Berez, Atzi. ukabil lekua oindala gutzi. Hori da, ez Windows, bai. Eurak behor grabau zeben. Bai. De hecho, ukabileko gitarristean nire klasian da, horregaitxik ezagutzen Bai, duen bai. estudizio hori. Vale. Que esan dekenean, oia, esan da, hostia, sonatzezi baino, etzek, enekian deke sonatzezian da, baina esan. Bigarnare hor grabatzeko asmoa daukazu berduan, edo... Ez dakigu, uste du, ez da bela ja, eske berez da zine estudio bat. Bai, Orduan ez dakit, uste dut utzi dotzela taldia grabatzieri, ez nago seguro. Orduan ez dakigu, bilatu dugu, topau dugu, a ber, nun grabau. Bai, a ber, euskalo. orduan ez baldin bagozu ezer gehiago komposizioi buruz esateko teknikaren atalea. Ba? Vale. Bakoitzako beagoak gara beste batzuk baino. Bueno, bai. horrek berdin du. Hau da, atala da pixkat zuen gustoak ezagutzeko gitarra jotzen dezuen momentuan, eta baita ere atal bat, da atal bat gonbidatua sufritzen jartzeko, en plan, hau guztia pasatu dira mendi, bai. Un poco de picanton, ez? Picanton. Picanton, bai, ala da. Orduan, lehenengo galdera da, badaukazue teknika rutinarik? A ber, berez ez dut izan niños. Azken bolan, asinaz berotzen kontzertu baino lehen, saio baino lehen, igarri dotelako, hobeto jotzen dutela, eta logikoa da, baina puntu horretara heldu da momentu batean. Batez be, ez dakit, daun piknekin eta movida honekin, askoz gitxiago kargatzen jatau berotzen badot, eta movida horrek bai. Eta nola Hori bai berotzedek, gatzen dut. kuriosidadez, eta ja, gitarrak hartu aldituzu, nahi badezu, no. Ze ariketa erabiltzek, dako. Zentzu horretan, pues, justo hori berotzeko, simplemente ipitzen dut, pues, metronomo bat, eta azten naz jotzen. Eta gero eskuak berotzeko, pues, ez dakit, melodia batzuk jo, edo halako gauzak. Baina ez dakat berez rutina finkorik da, pues, kontzertu baino lehen hasi, eta Beroketa bat. 10-15 minutu jo, bai. Zure kasuan Julen? Ni azken aldi honetan nabil alezen soluak ateatzen, hori berarriz, eta hori pizkat hori teknika hobetzeko, eta gero normalien nire soluak ere jotzen ditut, edo gustatzen zaizkidan taldeen riffak ere, baina berez teknika, egunerokua ez dakat.
ez nuke esango dekodanik ez, berez hori batzutan saiatzen naz hori trasten asuntua bat, bi, hiru lau, bigarren zokan bat, bi, hiru lau, hori pizkate hartzeko, Bai, atzamarren ariketa batzuk. bai, Hori da. baina ez naz oso trebea, ez nuke esango trebea nezenek bai. Bueno, kontua, askotan, norbaiteke igual konbidatu bat izan ditu, eske oso ondo jotzen da, bueno, eske berez, ez da era, gitarra jotzeko era ezberdina daude. Esan nahi, zuk izan Bai, aldezu kontua igual be- teknikoki, bai. igual pixkat ezainona, baina gero igual euki kiston relloa edo kiston soinua atera, edo, bueno, eske hor daude, hemen mundu Bai, honetan bai, daude. bai. Osea, Gero osea, be- ez naza komplejatzen, Horregatik baina, Behintzat ez du nahi gaizki sentitzea ere, vamos, en plan de... Ez, gustura gabiz, hostia, gaitik aldea zai. Gero bai ikusten baduzu makisen rollo ez da bez, oso exigentia. Osea, ez gara saiatzen bez, virtuosuenak izaten saiatzen gara, ez dakit, barrukoa transmititzen, jendiari ailegatzen, ez dakit lortzen duguna ez, hori jendiak esan beharko dugu, baina behintzat ez gara saiatzen alik eta bizkorren jotzen, alik eta teknika hobiena. Musika hori. zuzena, en plan, transmititu nahi duzuna transmititu, eta... Eta Bai, jendiari bai. gustatzen bajako ondo, bestela, pues... Bai, hori da. Hori, Bai, asmoa hori da, bintzat. ez dakagu intentzen hori batean Dream Theaterren bihurtzeko, ez dakagu. Ja, hori, asmoa eukitaren nahiko alantzio gortan, asmoa eukitare, jode, trinciat. Eta zein da zuen teknikaiko bokoena gitarran? Ez dakit, ni askotan esango neuke hobiena zela eskumako eskuekin eskerrekoan baino. Osea, rifa jotzen eta ez dakit, batez be downpickinekin eta movida honekin, nik esango neuke hori dela, ez dakit. Geixen entrenau izan dutena eta geixen dutena. Bale, bai, nina galdetu nahi duna gehien gustatzen zaizuena. Bai, izan Bai, daiteke uste- baita entzuten, ez du zertan jotzen izan. Ah, Edo biak, bai, niri movida horrek, bai, downpick. hori izango neuke, bardin, bai. Niri oktabak asko. Osa, Bai. oktabak dinot, oktabak asko gustan jizkit, bai, asko. Eta gero soluetan igertzen da, erabiltzen ditu dela, baina bai, asko. Osa, beirez hori, entzuten dutenian solo bat oktabekin, osa, ez hain virtuosua, baina oktabekin, asko gusten jata, azken finan ematen dizu, ez dakit, panoramiko moduko bat, eta ematen dizu igoera bat, asko gusten jata, bai. Gainera, da igual, askotan melodia bat apoiatzeko oktaba batekin gelditzen da oso... Bai, oso- joder. gelditzen Bai, da oso de hecho- guapo. Bai. De hecho, diskoan bastante erabili izan dugu rekurtso hori. Bai. Es que punk rock, pop, Bai. rock, oi, es que etiketak dira oso difusoak, ez? Baina bada gauza bat asko erabiltzen den. Ez metalean ez da imeste erabiltzen hori. Ez, guk bai erabiltzen dugu, saiatzen gara, ez dakit, ahotzen azpian edo melodia batzuk egiteko edo Bai, movida batzuk harmonizatzeko edo movida horrek, pues, saiatzen gara, ondo gelditzen dira. Bai, normalian. eske guai Bai, daude, bai. eske guai daude. Simplea dira eta gainera ondo gelditzen dira, ez daka. Bai. Eta badago teknikarik jarri zaretena noizbait ikasten teknika hori edo lick hori edo zerbait hori eta saiatu baino ez tezuena lortu ateratzea. Ni bai, ni tapina, tio. Nabil, egunen Ba- nabil hortxe nabil etxien tapinakin eta, baina eske zopenko utzen naz, bai. Esan dizuet hau dela pixkat pikanton eta hartu gitarra eta saiatu tapinako. Buah, txabal. Po, Eta oina hau konetauta dago, hartu. eta oina lesio ongo barruti pentsatzen hostia, ber zesate jaten, ze bestela niko beharko Buah, jaten. txabal. Nabil pentsatzen, oin nire erantzuna igual aldatu lehiko. Ez aldatu, izan zintzeroak, Ez dakit, berez. Taldetikan juleik ezu, A ber. Buah, eske zopenko utzen naz, Zopenko utzen naz, Bueno, ez digo hain gaizki, Ez digo hain gaizki. Buah, nabil, ez ditut ordu asko sartzen, Osea, berez hori, baina, bueno, zapenko utzen naz. Neri komplikatzen jata, hain pentsaten nahi, komplikatzen jata apur bat zui pikina eta... Naiz eta bi soketan izan gehiago ez nasaiatu ez, baina bi soketan hori de rollo hori de beti movimendu hau egitea komplikatzen jata, eta azten dira, eitzen dana eta no me sale. A ver. Hartu. Hombre, hori, Ahora, bat egin badu, besteak ere egin behar du. ahora me toca a mí reírme. Buah.
Ez Da naiz, rolloa de movimendu hori konstantia. ez naiz ikusten, baina ari zara egiten hau, ez? Zea, rollo, Hoi ba. lehenengo kolpea Rollo- eman da leku berdinean dago bigarren arroio zejila batekin, ez? Bai. Osa, probatzeko saiatu egin beharrean hemen egin traste bat gorago. Ah, Osea, zein ez. Hori. Bai, movida hau, más o menos, tipo, hori Bai, dut jata, baina hortik arratago komplikatzen da. Ja, Bai, azten denean, irusokekin ja, Bai, hor ja, hor ja, komplikatzen da. nere Hori gomendioa, konstantia mantentzia rollo hori, eta... nere gomendioa bientzako, ez da ere ez naiz ni hemen el puto amo, baina polikiago hartu. Nire ikaslei ere esaten dut, berdina ez, Julenen tapina zegon nahiko ondo, baina nahi zenuen azkar joan, eta batzutan hobeto da, poliki joan, Bai. eta soinua borobila izatea, eta zuipikinarekin berdina. Genean, Ja. ez euki beldurri motel joateko. Eta gero iristen da momentu bat ja tiroa dezela eta soinu Ja, borobilarekin ez joan altzatena. Ez da temporada gehiagi dedikau ez, Normala. Ez. Bea, hor, bai izango dizutela hau nere iritzia da, baina tapina da teknika bat oso agradecidoa. Tapinaren Ez da, rolloa hartu ezkero, ez zaizu ahaztuko, ahaztu, depende ze zailtasun daukan, ez? bai, osea, dirudiena baino errezagoa da. Hori da, bai. hori da. Eta da teknika agradecido bat, ze, egiten dezu mobi bat, eta ja jendeak esaten du, nola jotzen duen tipo horrek, ez? En plan, eta oso azkar jotzeko aukera ematen du. Zuipikena da teknika desagradecido dena. En plan, egon zaitezke hilabete, egunero zuipikina 20 minutu sartzen, eta de repente, zoaz de puta madre, eta egote zara bi hilabete jo gabe, eta se fue. A tomar por A culo. tomar por culo. Eta nahi pasatu zait, Kabanen, bueno, nire taldean izena Kaban da. Eta Kabaneko kantu baten sartu nuen zuip bat, eta grabatu nuen egunean iritsi nintzen, eta ben pasatu dira hilabete batzuk, eta ensaiotan, eta ez zait ateatzen. Eta dago beste gitarrista nahi begira ja parretxoarekin en plan de aber gaur, eta ni en plan de mierda. Baina, bueno, Ja. hori dalako oso desagradecido. Bai, motela danean, tipo, nota bajo eta biru behin, tipo, pull off eta movida horrek egin, orduan urte leike, tipo, hartu eta... Hola, nasi lasai. Bueno, apur bat oran txungurten da, baina. Baina hori zen gehiago, rollo legato bat, ez? Bajada, eola... Ah, bueno, bai, claro. Sweep rollo bat egin nahi zenun. Ez que berez ez dakit desberdintasun ondo zein, oso ondo zein dan. Geran sweepa en si ez da digitazioa baizik eta da eskuineko eskuaren movimentu hau. Lan egite hau. Ja. Hau da sweepa berez. Geran zukor egin dezuna zen eskala bat legatoarekin bezala. Claro, legatoa da ua guztiak ez ematea. En plan egitea azkenean ez naiz praktikamente jotzen eta dijoa geisten eskala bera. Eta gero izan betzatena, mitiko alternate picking, mitiko metalean erabiltzen da, Bai. ari zela nota guztiak sartzen. Bueno, Claro, bai. Zara ez dut lan egin lan klase bat edo, sin más, baina nire mobidak... Ondo datorkigu, ondo datorkigu. Ez que naiz gitarren oso frikia, tío. Orduan ikuste ditut gauza batzuk gola, eta ez dut, adibidez hemen, hau tal, nik hori nire kontsejoa bai tapinarentzat eta bai suiparentzat, hartzea poliki, baino saiatu soinua izatea oso borobila. Sonatzea nota bakoitzak ondo, naiz da poliki joan. Eta gero, hortik aurrera, velozidadea igo eta aterako zaizue fijo. Zema zopenko gauden gitarra jotzen eta ateatzen zizkigu gauzak, esan jo aldu edo zetik. Ja, lehenengo gora, Ez baten. Orduak sartuta gauzak ateatzen ditu. Bueno, ja, sufrimentuan pixka sartu gehala, galdera hau da baita ere, hortatik, ez? Badago momenturik kontzertutan zaudenean gainera hori, dituzuen hogeita piko kontzertu hauetan,
kantu bat jotzen nahi zeate, edo kantu bat astera doa, eta ja zaudete pentsatzen, en plan, ostia, preparatu, mentalki, ze badator zati hori, ez? Da, badator zati hori. Badaukazu horlako zatirik. Badau, bat. Ez justo jarri duzun garaipena bestian, justo, zati motela, dau tipo, leku bat eitzen dutena, daun pikinakin, eta hori, estudioko abiaduran ondo deroiat, kontua da, batzutan direktuan, pues, gehiagi emozionatzen garala, eta heltzen di, abiaduru batzuk, que igual ez tala inondo urtetzen. Eta normalian urtetzen da, baina batzutan limitera altzen gara. Eta zure kasuan, Julen? Nik ez nuke esango, eske ni bere gauza simpliagoa jotzen ditut, así que bintzat, ineptoa banaiz nire gauza simpliak ez jotzen, osea, ja, akabo, ez? Baina, bueno, baitu zua, adibidez, solo ointxe nabil, ja, bigarren dizkan, bestixak be, zuzenengoetan jotzen dituz, ez? Eta nabil bat soloetan gauza berriak zartzen, eta hostia, zia, asuntua dabil. Innovatzen saiatzen garanean, entrena hoen bia da. Baina, bueno, berez hori. Konfortzonatik ateratzea ez dara erresa, ez? Ez konfortzonatik ateratzea, exigitzen dizula, hori. Ja. Badakizue, claro, Julenek listo jokatu du, da ez du ezer konkreturik. Esan du, soloren bat, ez? Bigarren diska hauetako kantuetako soloren bat kostatzen zaizula, ez? Badakizu zein behar dezuen, ez? Gitarra hartu eta... Eta jo, a ver... Eta Julenek soloa eta Alexek downpicking zati hori jo dezala. Kontua nik trampain egin aldotela, karo. Motela hojua, no? Estoy xokau duran, ondo, karo. A ver, ba. Hori, ja, jode. Bueno, ondo, ez baino, ondo, nik ez ez solo originala ez hautzen nola nahi ezun jo baino, ez, ondo sonat. Baina, bueno, bigarren aukeren hobeto zonako litutak, baina, bai. Bintxat. Eta, a ver, venga, jo azkar zati hori, en plan, guzti ahi. Venga, dale ahí, cabrón, tío. Buah, igartzen dut, que flipas ez dutela berotu. Bai, Ni baina, bueno. Fallo directo. Azkar dijoa da un pikin hori, ostia. Da un pikin hori oso azkar dijoa. Bai, berotzen dutenean, horregaitxik konturatu naz berotu idatera kontzertu baino lehen, eta jo baino lehen. Eta puntua, berotzen dutenean, hobeto urtetzen da. Ez gorde gitarra, ez, lasai, azkena falta da. Falta da azken galdera gitarrarekin erantzutekoa, bale? Eta hau... Ez, lasai gabiz, lasai. Bere garaian zen, hasiera baten egin izan zen tapinaren testa. Hau da, konbidatua jodertzun tapin bat. Baina gero konturatu nintzen, badagoela jende bat oso ondo jotzen duena baita, eta ez daukela zertan tapina jakin. Eta orduan, bi aukera zeuden. Tapinaren testa edo rifardoaren testa, bale? Eta gero, konturatu nintzen, badagoela baita ere, gitar jole mota bat, ez duena ez tapinik eta ez rifi jotzen, eta jotzen dituen arpegioak. Orduan, 3 aukera emango dizkizuet, eta nahi dut bakoitzak jotzea. Edo zuen tapinik onena, edo zuen rifardorik onena, edo zuen arpegiorik politena edo onena. 3 aukera hori dauzkazu. Tapin, riff edo arpegio. Geratu bat? Gure ala badakigun baten bat. Dakizuena, bai, esan nahet, rollo, zure arsenalean daukazun tapinik onena, edo zure arsenalean daukazun riffik onena. Izan daiteke zuen taldekoa, edo izan daiteke Metallicaren, right? Edo, Dream Theaterren. No, es que ez dakiz jo, a ver. A ver. Lehenengo pentsatu, a ver... Nik berez neria, ya vamos a barrer para casa, ez? Neria, hori, Planeta de abestixan egin gendun rifa joko berez. Eman egurra. Bueno.
Horrelako zozeak. Konturatu naz nekala soinuan phaser bat Bai, ipinitxa, bai, eta hori- bikendu dut. Hori izan behar nian, en plan de, bari, flanger, phaser, joa, Bai. zoala. Bai. Ez zoan Bera gaizki da, gelditzen. Hori Izaten konturatu duna, naz, dakat multi-efektos bat jarritxa, eta etxian nekan moduan dakadut, eta nekan phaser bat Inabil jarritxa. itxututa hemen, Joder, que poniendo trabas a tu compañero. Hostia. Hartu. Guai, rifa guai. Onda, opo. Estan... Eta nik joleket, jo que sé. Battery, por ejemplo, Guapísimo. halako riffen bat. Malako zeo zer adibidez. Guapísimo, bateri. Ondo, biak aprobatu dezu. Gaur txata nahiko geldi dago, normalean txatak aprobaua ematen du, baina, bueno, nik bat dizut aprobaua, guai. Aprobaua Txata, txorra. hostia. Bai, bueno, Hostia. batzutan kaurroi samarra baldin badera esatu du, nik ez dakit, baina vale, orduan, ja teknikaren atala amaitzen ari gea, vale? Baina, de hecho, bi galdera hauek ez daukate teknikarekin erlazioa handirik. Baina dira galdera, bueno, bat da galdera graziosoa, eta beste galdera da, lehen aipatutako galdera pikantoi hoxetako bat, ez? Eta lehen galdera da, behatz extra bat euki beharko zenukete, non eta zergaitik. Ni argi dakat. Supongo eskerrian, ze eskuman beti puakin jotzen duten ez dakit erabilera asko eukiko ebanik, baina eskuman igual luzeago hartu alizateko ez dakit. Akorderen bat edo movidaren bat, pues izan leike. Izan leike. Baina, bai, eskerrian izango zen, porque eskuman ez dakit, puakin jotziakin ez dakasentzu askorik. Ni meñikea dagoenean indize bat zartuko nuke. Ai, hostia, ze azken finean meñikea... Meñikean artezik indize bat. Bai. Meñikean indarria hartzia oso zaila da, jode. Azken finean hori... Bai. Bai, ez da idea txarra bez. Ez da txarra. Batek esan zian, kriston grazia, tio. Batek esan zian, beak nahi zuela, behatz bat hemen. Rollo hemen. Eta hemendik... Eta ni man, a ver, baina zuen. Hostia... Ez dakit zen... Berez, ideia originala da, Hori da, oso originala da, baina, claro, normalena pentsatzea esku eskerrean, guinean, ez? Tipo harek, nahiz oroitzen zeintzan, tio. Ja, beste elkarrezketa dia naizela oroitzen, baina egin dituk izan barreak. Eta beste galdera da, eta hemen, egon litzateke guai biokadoz ez egotea, baina, bueno, ez dakite. Zuentzat, kontzertu batera zer emago zenukete. Gitarra on bat, ampli txar batekin, ala gitarra txar bat ampli on batekin. Matizatu dezakegu gehiago txarra zer den, baino. Ez gara egongo adoz, Nik esango neuke gitarra on bat ampli txar batkin. Vale? Eta Julenek? Nik al revés. Al revés. Ni Julenekin, Ni al revés nere kasua da, berez. Nere kasua da. Así que bai, bueno, nire kasua ontxe erakutziko ditut gitarria, baina nire kasua da berez, nire oiko gitarra, euro balio inzitxun. €1. Gero dan aldatu dutza, oza, ya... Bai, ez da elektronika aldatu da, baina berez, ostia, hori musika tresna, instrumentu bat zegonkor batera oitzea zaila da, berez. Bai. Eta zergaitik aukeratuko zenuketen? Nik esango neuke erosotasun aldetik, nik uste. Nahi hau zu eroso sentitzea soinua eskasa izan. Kriston soinua baldin badakozu, baina ez hauz eroso jotzen txartua joko oso. Azken finean, soinua edo amplixan soinua espada iniona. Baina behintzat eroso baldin bazauz, ez dakit, nik nahi xabe dut behintzat. Nik ez oiko nadekoana da, así que oiko txat hartzen detena ez, behintzat, así que nik hartu nuke, zen nire gitarrakin eroso nabil, eta hori, egin nazela gitarrara, ez? Batxutan hori saiatzen gara gitarra
galdu zaituztet momentu baten, bai. orain bueltan da. Ba, justu, vale. ez da amaierako zatia ez da entzun. Batzutan Hori, ointxe que zarela batzutan gitarrera. Bai, batzutan hori saltzen garela gure burua gitarrara ohitzea. Eta nik uste hori akatz bat dela. Hemen matiz asko daude galdera honetan, eske kontua zer da gitarra txar bat, imaginatzen dut zure gitarrak Claro. nahiz eta merkea izan, ze gauza da merkea, eta beste gauza da txar. Claro, Ja. zure gitarrak afinazioa mantentzen du. Jo, kristona, du. Eta klabijak dira batez ere aldatu ez ditzudan gauza bakarra. Ba, orduan hori ez da, Horre, ja, hori hori ez da puntua sartzen da. gitarra txarrean, hori da, ja. Eta, Bai. eta zuk adibidez benetan emango zenuke kontzertu batera zure ikusi duan Gibson hori adibidez, o zure Explorerra, eta badakizu mitiko Academy ampli hauetako bat, edo Microcube, edo rollo hauetako ampli batekin jungo zinateke, eta mikrofoneatu gabe. Ez que, claro, matizak asko dira. A ver, Matizak asko dira. es que mikrofono barik horrek ez da sonatzen. Claro. Baina, Eta gero mesa mugi bategaz dabil, kontxertu. Ber. Claro, es que men, hipokresia hutza da, Hostia. Ez baina, Gauela, hostia. esan nahi dut, imaginatu, ez que, badaude ampli txiki horietako batzuk ondo sonatzen dutena bait. Imaginatu hori da, zazu, arroio 10 batioko ampli bat. Baina da ampli txarra, tío. Dauka, en plan, no tiene chicha, ez dauka zer. Bai, holako bat dakau gorde, etxo. Bai. Dekau bat gordeta de... Basuena da, ez? Dala, ez gitarra nabe da gorka Ah, joian. bai. Bat, dala, olakoa, tipo, super mea txikia jotzen dozu hori, eta suena a kastaina, ez da, osea, da desastre bat. Dakau gordeta horrekin ez dakigu zerein, baina hor da. Ez baina horretik diot, galdera dauzkela matiz asko, ze adibidez, Ja, Ekaiz Garmendia dela legen beltzak sonatze dizue. Hora da, 80 margarren hamarkadako euskal metal, thrash metal talde nahiko famatua. Eta tipoa da, una eminencia, metal euskaldunean. Esan zuen, beak nahi hau zuela gitarra ona ampli txarrarekin, eta soinu teknikariak egin dezala bere magia. Rollo, mikrofonatu dezala ampli hori, eta gero soinu maitik esaketo el sonidazo. Ez como, claro, vale, matizatze baldin badugu horrela, ba, igual nik ere nahiago de gitarra ona eraman, ez? Baina, claro, es que... hau sonatzen igual nahi xadot amplion bat. Claro. Ba, bueno, Hombre, teknikariak bere magia ditzen dute, hori Claro, da, eta hori argi eduki dugu, bai. claro, horretik diot, matizak izan daitezkela pila bat. Gitarra txarrak afinatzen du, desafinatzen du. Hostia, gitarra desafinatze baldin badu denbora guztian, ez da komeni, ez da ere. Gehixegi desafinatzen bada, Claro. Bai, Jesona gehiago desafinatzen da, txarra baino, hori bai. Gizona gehiago desafinatzen da. Ja. Hirugarren soka, ez da? Bai, Hor badago... hirugarren zoka bai, Hirugarren betiko ez da zoka. bai da. Hori ez dakit ze hostiagatik gertatzen. Baina, bueno, ez den, dakit, baina Gertatzen da. Berez, nik uste egon dut nintzen... dela angeluan kontu bat. Bai, hori da, egon Baina nintzen no seguro. hori ikusten eta ez da angeluen kontu bat. Eta hori, niri behartu ninduten Gibsona erostea, taldeko. Nire burua behartu ninduten. Bai. Hori zen behar da, la cosa hay que decirla. Baina, bueno, eroso gabiz, Gibsonagaz, bai. Gero sartuko gara gitarretan esan bezala, baina orain, azken atalera sartu horretik eskatuko dizuet gauza bat. Gitarra bakarra daukazuen txupauta, orduan ezagit nola egin alde zuen. Baina ni joango naiz... Aldatu leikeu, bai. Ez, lasai, ni joango naiz urtrago baten bila, arroio pare bat, 3 minutu, Vale. incluso 4, eta nahi dut zuek jendea entretenitzea, nahi dut zuen. A ber, kontatu alditu zuen 4 txiste, baina jake gitarrizketatan gauden, logikoa izan litzateke zerbait jotzea. Ados? Bai, abesti bat joko bai. Hori da, hori nahi nuen entzun. Jo, leikeu, bai. Hori nahi Bai, a nuen ber, entzun. saiauko gora bintzat. Eta gero, jakin dezazuen, normalean zati hau da gero YouTubera ez baino, Instagramera eta TikTokera eta rollo teaser bezala, igotzen dut beti, normalean igotzen dut orain jotzen dezuen. Eta presioa sartzeko, baizik eta. Bueno, lasai. Ondo. Orain txerato. Saiauko gora, venga, otxarte. A ver. Bueno. Non utzi eta guztikoa, hartu guztia. Ez dakiz imagete zauzen hor? Baina, bueno, saiauko gara gure azkenengo eta... Azkenengo eta izan bakar, bakarra, Bai. Bueno, saiauko gara pizka eta besti bat improvisatzen, a ber.
Improvisatze, porque ez jo akustikoa besti hau, inoiz. Así que, Baz, txartu dutzen bada, es lo que hay. entzuten da, hostia, igual ganantziazko dako, Ei. Bueno, hemen jarriko da, Ondo venga. ez? Bai, venga, ba. Non zaude, zure argia ikusi nahi dut, nire begiek, zure bidea dabiz. Nure zean nabil, zu aurkitu arte, hemen karrera edurik. Gare bat barrotek non zauden galdatzen hau horainek zure ibarrea berriz ikusteko zer egin behar dunek da gaur non zaude ezin dut zure eskurik aperitzik argiek datuko gaude aurkituko zaitu. Egingo nuke zitza ekan eginez maitasuna hauek dira azken akordeak musikak zurekin iez egingo du gaur esku txikiak iaikutean lasaitasun jautzeko era proposa maite zaitut betiko aurkitu zaitut dagan non zaude ezin dut zure eskurik gabe bizi jargiek datuko naude aurkituko zaitut aurkituko zaitut aurkituko zaitut aurkituko zaitut aurkituko zaitut. Guapísimo, entzute eta maiera bakarri, baino... Txatean ez Soilik ara maiara entzuten da? Nik, hostia. ni egon naiz, en plan, aldatu edo estena, eta ni egon naiz por ahí, justu amaierako 30 segundura arte edo, eta guai. Etxo, gero... Pero jendia geratzen bada, diska berri izan beste bat joko dugu. Normalean egoteta bat bakarri, baina amaieran hitz egingo dugu, egin daiteke. Bestela, ez Lasai. deko asmoa gidoia datzeko, Ez, berez, baina egin alde zuena da, bueno, ja egingo dizut spoiler bat, amaieran beti egiten duena da, konbidatuak zerbait jo, nahi dutena, eta ni gainetik improvisatu. Vale? Nire improvisazioa da beti, nire lau lik, vale? Ni euskat lau lik, eta jotzitut lau lik oiek, beti, demora guztian, berdin du zeren gainean. Orduan, nahi badezu aprobetxatu dezakezue, jotzeko berriko beste kanture bat, eta nik improvisatuko edo gainetik. Adibidez. Vale? Por cierto... Hostia, bai, mikrua. Por cierto, Toloko lau, da izan da gaur lehenengoa idazten txatean, eta esan du, eman egurra, eharra, esan du, Toloko lau. Onda.
Aikaben ordan. Uste Zumaiko gazte badala. Ondo. Eta, bueno, ja goazen hirugarren atalea, vale? Ja, bueno, oen digo dauzkagu 20 minututxo, 25 minutu. Vale? Normalean, ez dakit esan dizuen, baina saiatzen naiz asko jota orduta erdi egiten. Batzutan pasatzen naiz igual 10 minutu, baina gero igotzen dut YouTubera totxo osoa. Ni hostias. Ikusi nahi zu elkarrezketa, hor daukazu orduta erdi gototxoa, eta zeu gero bakiztea tal interesatzen gehiago, eta ja zeure kontu. Ez daukadalako ez astirik eta ez gogorik editatzen azteko, basikamente, bai. Denbora asko izango da, seguro. Bai. Maten du, bai. Ez da merezi. Ez dit merezi, gaina irutzen zait naturalagoa dela, hola osorik ikustea eta jazta. Orduan, Bai. justo pertsonaletan sartuta daude galdera batzuk dira, a priori galdera simpleak dira, vale? Ez daukate erantzuna berez ez da komplejua, baina erantzun komplejua da, eta ikusiko duzu zergaitik, vale? Orduan, lehenengo galdera da, zuen talde favoritoa. Galdera simplea da, baina erantzuna ez. Bi izan ditzazkegu. Esan ditzakezu. Bai, esan ditzakezu bi, baina izan kontuan atalontako galdera guztiak direla gustoekin lotuta. Orduan, agian gero errepikatuko duzu talde horietako bat, baina esan aldituz bi, lasai. Nik esango nahi inoiz gehien entzun duten taldiak igual izango dira Metallica eta Green Day. Esan leike bastante ezberdinak. Nik esan nuke, baietz, gero berri txarra bentzun dut, sako. Ez dakit, irutako bat, igual dozta. Eta Julenek? Nik esango nuke barrikada batez, Barrikada. Eta gero esango nuke, ba igual ieskide asko entzun egin dutela, euskal musika bertan zartzeko, bestela desakato ere gustatzen asko, baina hortik anengo litzateke. Eta zuen disko favoritoa? Malkoaren distira, makis. Malkoaren distira. Osa, guri adienta, ez, hostia, broma. De hecho, esta broma. No. Pues ez dakit. Pues esan duten taldietako bat, supongo, ez dakit, igual... Amerikan Idiota, jaio musika hil... Alako bat. Nik esango nuke barietate eremu horretatikan abiatututa La Tierra está sorda, de barrikada. Jotzen ditu palo guztiak, drop den jotzen ditu pare bat izpairua abesti, gero akustikoak ere badauz dizkan, gero abesti kaineroa, traieroak, mimen horren be, barietate eremuan esango nukela La Tierra está sorda. Eta jake goazen pixkat gauza zabalago batetik gauza konkretu batera, orain falta dena da, kantu. Eske hau, segun nos galdetzen daztasun, probablemente ezberdin esango dutut. Bai, baina gaur zein da erantzuna? Gaur igual esango notzun Depot, Tool, ena. Eske nabil azken boladan Toolekin nasako. Igual gaur esango notzun hori, datorren hastia ja, pues ez da. Kontu zibilik Julen, ze agian urrengo ensaiora ekarriko dizu 7x8, 12x8, 11x8 amalgama bat, kontu zibili, Eta se komplika. Eta igual, tarde bertan bera gero inberda. Ba, ez dakit, nik esango nuke, joder, ba, txulo, boni barrikadakua intzeban azken dizka, nola da, uste dut, ez dakit, nola dan dizkan izena, ontxe, baina, bueno, txulo abestixa. Ez daute nola abestia izen hor. Boni, evidentemente. Bai, baina azkenengo dizkan abestixa, ez dakit nola dan, joder. Dizka, Requiem por el mundo deitzen da dizka. Txulo abestixa, izango litzateken eretzat. Ados. Vale, hau da galdera pikantoi horietako bat. De hecho, dauzkat bi segida. Gustatu zait pikantoi hitza. Igual, hemendik aurrera erabiliko dute adjetibo hori. Patentia zuretzat, Bueno, ez da... Dirua irabazten azte bana ez bialdeko dizute txekere mat. Orduan, hau galdera hori japiskat erlazionatuta, igual musika munduan ez dagoen jendeak edo orokorrean rockaren munduan ez dagoen jendeak daukan ikuspegitik jende guri buruz, ez? Eta galdera, zuek kontzertu aurretik kontsumitzen dezue alkola edo beste zerbait, eta hor utziko dugu.
Bueno, normalean galdera alkoholagatik dijo. En plan, Beste Bai. zerbait esan aldotut eset. Vale. Printzipioz, Ez ez. gara dugatzen, bizo. Ni Eta ni alkolaz- porruak erretzen nituen non dela asko, baina dramatzaten borazko errebarik, eta bai, alkola soilikan, baina alkola... Saiatzen gara, gutxi. garagardo bat bi asko jota. Osea, Bai. niri personalmente, eta orokorrien taldean zabaldu leike, ja apur bat igartzen danien alkola jotzia niri eskata bat gustatzen personalmente. Niri bez. Ez Así que hori. zara ikusten... Ez tozu ondo jotzen eta gainera Claro. lehen esan dugunarekin nahiko tikizmikizia bazara, pues ez tozu hain ondo jotzen, ja kontzertu ez da ondo urtetzen, eta ja ja. ez da dana ondo urtetzen. Así que saiatzen gara eset. Bai, Ezimaz, galdera da, hori esan ditu dana, ez, dago ikuspegi bat musikariei buruz, baina espezifikoki musika gogorragoko musikari buruz, garela danok drogadikto batzuk, eta ez dakiz, Orduan galdetzen dut, egiten dut galdera hau, bueno, ikusteko, joder, egon daitekela jende hori, eta ez dagoela gaizki, baina orokor batean, eta hau egia da, orokor batean, ia denok esan dezue, edo oso gutxi, edo bat ere ez. Bai, saiatzen gara bintzat. Ez jakugula gustatzen hori, kontzertu bat emotea. Ja, ez ematean nivela. Bai. Bai, pasauta zagoazenien... Naiz da kompromesurik ez izan, azken finean, ez dazu entradarik kobratzen, ez dazu kompromesuri, digamos, ordaintzen dutuen jendiakin, baina behintzat saiatzen gara... Kompromesu azken finean zure burarekiko da. Hori da, kontua. Bai. Eta galdera hau, da zuria edo beltza, ez dago grisik. Lertxundi, ala laboa. Mikel Laboa. Nik uste baietz. Laboa biok. Total. Izango nuke baietz. Egin behar dut estadistika bat galdera hori buruz, pertsona bakarrak, bueno, aurreko asteko bi gonbidatu bikabikoek, uste izan zirela bakarrak, lertxundi esaten. Beste guztiek beti izan diate laboa. Zergatik aukeratuko zenukete laboa? Ez dakit. Nik ezango nuke laboak dala demokrazia, demokrazia. Barkatu terminoa erabiltzearen, baina hori, transizio eremuan edo euskara baimendu zan eremuan, pizkat euskara sustatu egin zuen pertsona bakarra, egin zitsuna bestixekin. Nire horregaitikan hartu indet, eta Benito Lertxundi berez ez detazko entzun. Ez nien azbez folk roi honen oso salea, ez dut gehiz egientzun Benito Lertxundi ez Mikel Laboa. Ezagutzen ditut klasikoak, baina ez dakit, klasikoen artean gehiago Gustav izan jataz beranek, simplemente. Arlizitoa dela pate du beste gustatzea, baina bueno, Bai. Ados. Eta zuria zein da, a ber? Nire laboak ingelitu. Hostia, bai. Eta Ados gauza, hemen no hai pelea. Eta nire arrazoia jakitea nahi baldin badezue, arrazoietako bat da, ikasi nuen lehenengotako kantu bat, izan zela txori. Ikasi nuen beste lehenengotako kantu bat izan zela gure bazterrak. Ikasi nuen, akordeak negizkin más o menos, baina hortik aurrera poko más. Eta, eske, hasi berrintzako dira kantu oso errezak, laboanak. Ez, baga ere aldaketar arte, eta denbora guztian la menor mi mayor, denbora guztian. Bai. Sartzen dio behaz txikia kolore extra horrentza, baina da nahiko kantu errezak. Eta adibidez justu kantu hori bagabigai da, musika experimentalaren amaierako zati hori, tipo azten dela desbariatzen. Entzun dezu hori inoiz, zemenan da, tipo azten dela, ez tibau zertan nahi da, ez? Nahi horregatik gustatzen zait, daukalako berezitasun hori bezala, en plan de, Lertxundiri ikustez diotena, Lertxundi da mitiko kantautor, ez? Egiten ditu bere kantuak, kantatzen du oso ondo, hori da, kantatzen du oso ondo, tal, baina lagoak daukat toke, ez dakit misterioso hori, ez dakit zeza, baina daukat toke... Bere izten da, bai. Toke jarto hori. Hardcore. Hau egin nahi baldin badezu, zuek egin, zenik nire taldekideak komentitzen saiatu nintzen, baina ez zuten nahi, txoria den bertsio metalcore bat egin. Zuek nahi badezu ideia hori hartuta zerbait egin, ideia hor daukazu, gero zuek bidali txekea, ondo ateratzen baldin bada, vale?
Vale. Perfecto. Vale, saioko gara punketa egiten, a ber. Punketa, euskalo. Metalcore divertigarri izan leike. Es Bai, que, Leike, cuanto menos. bai, es que planteatu nian eran nik uste ondo geldiuko gara. Taldia gurez gaituk diktadura bat, ordua, onartu berri zenian, niala konbentzitu. Urrengo galdera dek, galdetu beharran zuzenean, zuen basu jole guztokoena, gustatzen zaizuen basu jole bat, edo lo que sea, galdetuko izutena da, eskatuko izutena da Dream Team bat. Hau da, talde bat, edo supergrupo bat, zuei gustatzen zaizkizuen musikari ezberdinekin osatuta. Nik basu jole moduan hartuko nuke mamakizeko basu jolia. Miguel, ez dakit hortikan egongo danik, baina bai, Miguel hartuko nuke. Osa, kiston virtuoso da bere eremuan, baina bai, basua igartzen da asko dizkan eta bere pixua daka, eta hori taldeetan ez du igartzen, ez? Talde askotan, ez? Eta gurean bai igartzen dela. Baterixa, ez dakit. A ber, Makisekoa baita. Desakatuan baterixa. Desakatuan makisekoa baita hartuko nuke, baina, bueno, ja por variar. Baina hau da, hemen aukeratu aldezue nahi duzuna. Ni berez basua jotzen hasi nintzen aspaldi eta hori, gero gitarra pasau nintzen, eta baina hori, ni flipatzen geratzen naz, sartzen ditu kiston mobidak eta ondo geratzen dira, baina, nik horrela geratzen naz, batzutan. Baina horregaitik handinot, no por que preferencias de uno otro. Gero baterixa hori, zakatoko baterixa oso ona da, ez dakit bere izena. Gero gitarrista moduan hartuko nuke Boni, batez ere, bere energia gaitxik. Eta gero beste gitarra, ez dakit. Igual irukote moduan utxiko gendun taldia. Irukote moduan. Formato rock, trio. Eta abeslaria? Bai. Boni baita? Boni baita, bai, hautza guztu guzen jata. Baina bai, gitarrista sartuko nuke... ez dakit, guzen jata asko Foo Fighters ere, Foo Fightersen gitarrista sartuko nuke. Dave Grohl edo bestea? Hiru dira, ez? Ez dakit. Esan ez daugat ni puta idea. Nik bez, baina Dave Grohl uste dela. Bai, pues. Izan leike, baina... Aztia eukiekela pentsatzeko, ales? Neri guzteko jatan ikustia, ze pasatzen da, juntatzen basuz Matt Bellamy, Musekoa, eta Tom Morello. A ver, ze pasatzen da nor. Vale. Eta gero nik uste hartuko neukela Tuleko bateria, Dani Carey uste dut dela, ez dakit, no seguro bezi izena holanda. Baina Tuleko bateria eta bajista ez dakit. Hor duda dakatez. Igual, ez dakit, System of a Downeko hori dekala rasta hau bizarrian. Ez dakit, ez que izena rarua dake danak. Hori igual hartuko neuke. Ez dakit, Daron Malakian? No, el Malakian... Hostia, hori da la gitarrista, ez dakit. John Dolmayan izan lehi... Dolmayan. Sonatzezik Dolmayan, bai, ustea ez. Ez que ez dakit dan bajista la bateria, ez dakit. Danak dake antzeko izenak. Ez que promaga parte matezik ordena hori metxezau da, ez que matezik gogue behitzeko, tío. En plan, integrantes... System of a Down. Soad. Ya por pura curiosidad, Bai. Hostia. Fuck. Xabo Otadjian, hola, zazen. Dolmayan baterista. Tipo hori. Dolmayan baterista, ba. Bai, pues tipo hori. Vale. Eta abesten? Hola, Matt Bellamy. Igual, bai, por ejemplo, bai. Guazen aurrera. Urrengo galdera da, ikusteko falta zaizuen kontzertu bat? Berritxarrak. Duda barik. Eta ez dakit, algo duten. Berritxarrak esan leik ez posiblea da, ze berez bizirikan dagoz. Ja, baina... Barrikada adibidez nik ezin dut ikusi. A ber, nere iritzi pertsonala da, Gorka Orbizuri bere karrera en solitario ondo ateratze baldin mazaio,
ez dela uste berri txarrak berriz Ez ikusiko. dugula ikusi. Ja. Bere Eta ka- pinta daka ondo urtengo jakola. Pinta daka ez dijoala bat ere gaizki ez. Eta nik uste, hemendik urte batzutara, ba igual, imaginatu, atatze duen disko bat, ez? Ata du diskoa. Egiten du gira bat, Bai. edo bi. Beste disko bat ateratze baldin badu, mal asunto. Gelditze bada hor, eta hemendik urte batzutara ja bankuko kontua pixkat jeitsi zaioena esate baldin badu, guazen egitera gira de reunión 30 urte, eta emango dituzte berren kontzertu, eta ja jubilazio irabaziko du. Fuera. Puede ser, nik uste izan daiteken gauza badala. Komplikatua dago, baina izan Ez dakit. Beitu, la raízen izan da justo alderantziz. Berez, Bueltan dira indara gitxi, ez no? dakit zeintzu diran talde embrioiak dinot, baina beste taldiak ja zeuazen ja aposentatzen, edo bentsat ba hori oinarritzen, eta buelta behin dira ointxe, bueno, ja taldiak ja festivaletan jotzen zuten, berez, oza, nik ez ditut jarraitzen, ez dakit, Ciudad Jara deitzen dala, baina, bueno, raiz berez buelta behin da. Ja. Izan posible izan liteke, ez dakit. Berrikin ez dakit. Ojalá, baina Ja. enao seguro. Ja, Ez dakit esperantza gehixegirik. Nik esperantza azkena galtzen den esaten dute, así que hola gelditu beharko gara. A ver. Bai. Eta norekin gustatuko litzaizueke kontzertu bat jotzea, hau da, kartel bat konpartitzea horrek esan nahi duen da guztiarekin, ez? Ba, backstageeko harreman hori, beraiek zuek ikustea eta zuek beraiek. Ez dakit. Nik esango nuke horregaitik biran asko konziertu egin dugulako Origen taldea. Plazerutza dela beraiekin denbora pasatzie, eta esango nuke Origen, baina bero ja aspirazio pertsonalak, erronka pertsonalak berez ez dituguz, osea, idolak dituguz, ez, musikaremoan, ni behitzat bai. Guzen jatasko drogas, guzen jatasko, ez dakit, talde asko guzen jeskit, baina, bueno, esango nuke hori. Erosotasuna gaitxik. Origen, bai, atzegaz. Ba, birekin egon gara jotzen. Oi, baina en plan flipada absoluta, ez dakit, neri Metallicakin me fliparia asko. En plan, Uno que sueña en ez da grande. pasako inoz, baina por soñar, No pegamos, ez, baina, Hostia. hori, bai. Eta eskatu beharko banizueke, oraintxe bertan hilda dagoen artista bat bere zulotik atera, eta zuen aurrean estenatoki batean jartzeko kontzertu bat emango du, eta bukatzen denean berriro botako dezue bere zulora. Ez zuek, ez derate zurek, bueno, igual du, zuek botako dezue zulora, ¿qué más da? En plan, sin más, hilda dago kontzertu bat emango du zuentzako eta berriro hilko da. Norra aukeratuko zenukete. Nik igual, ez dakit, bi esango ditut, ez dakit. Venga, va, esan bi. Linkin Park? Linkin Park fijo? Chester Bennington esan nahi dut, vale? Bai, eta gero Chris Cornell, Soundgarden. Nik uste horrek bisak, Ni barrikada, me totalmente. konformo Barrikada. horrek bisekin. Boni bizirikan, eta barrikada biltzea berriz, Ja, izango litzateken etzat, orgasmo hutsa, baina, bueno. ulertzen dut, bai. Gustatu zaizuen erantzuna, ze atera zarete de lo estándar. Estandarra izaten da, Sí, izango da Nirvana. estandarra da Kurt Cobain Nirvanakoa, Jimi Hendrix, Freddie Mercury Queenekoa, Dimebag Darrell Panterakoa, baitan metalero asko egoten delako, Michael Jackson, hoi bost horiek dira gehien errepikatu direnak, baina. Gustatu zaizuen erantzuna. Gustatu zaite, eraman dezuela beste leku batetik. Ondo. Bai. Vale, baina, etzaizkigu galdera asko falta, eta bueno, ja ordu eta 25 goaz, beraz nik uste 50 minutuan ja finik dautziko asuntoa. Baina orain da, gitarrei buruz hitz egiteko ordua, vale? Eta nik egiten dudana da, galdera hau, La Resistenciakoari kopiatu diot galdera, vale? Baina galdetu beharrean bankuan zenbat diru daukazuen, galdetzen dudana da, orain momentu honetan ze gitarra dauzkazuen eta bakoitza zenbat ordain. Basikamente, zenbat diru daukazuen gitarras. Espezie. Bueno, gitarretan ez hainbeste, hor. Zurikan bakarrik arri dozu, ez? No bestia etxian dakat bai, ez dut ekarri. Ez da bera kutsi beharrik. Hemen, ez dakit ikusten den. Ez, a priori ez. Hemen LTD-an, Aha. dolerran.
hau ez, nahiko merke lortu neban, ze berez ez dakit barrixa 700 eurotan baldin badao, eta nik 300 ordaindu neban none gaitxik. Ja, eta hori? Así que, justo likidazioan zeuan dena bat, eta zeuan dana ateratzen kanpora, así que, hor, momento justo. Eta gero beste da Les Paul bat, baina da, erosten duzun lehenengo gitarria, más txunga que la hostia, orduan ez dakit, 80 euro izango zian. Oso, horrek ez daka, normalian hau erabiltzen dut. Pastillak aldatuta ditzu, baina beste dana da merkia. Ados. Bai. Eta zuk Julen? Hande gula lehen dituzula deixente. Berak baditzu, bai. Bai, a ber, lehenengua, lentxe, a ber. Urrun dauz, a ber. Lehenengua, ba hori, Fender Stratocaster bat da, eta ni ointxe nabil erabiltzen, berez, ba, bigarren ezkuko hartu neban, Oso. eta hori, utxien diote, ba hori, ez dut erabiltzen eta ez da saltzeko ez asmorik, ez beharrik, ez? Eta guztien diote, Ayamako gitarrista eta abeslari xai, ba, bera hartzeko, eta, bueno, bera ekin dabil jotzen berak. Así que hori utxien diot berari, eta hori, berez, 800 euro inguru kostau zitzaidan, eta gero pastilla 6 ordunkan JB bat jarri nizkion, JB bat eta, bueno, bestia. Gero hori behartu induten esan Gibsona erostea. Eta hori, bai, ze ni gudetan nabil lanien jornadeo moduen, tailerretan ni nahi lanea tope, eta hori, soldata beti... Ondo egin. Esaten dau, behartu egin dotzagula, baina berak nahi zegan erosi, Les Paul bat, más txunga que la hostia, eta esan genion, hartu Les Paulon bat, oia dala, así que behartu egin genion horretara, entre comillas. Vale. Eta bai, berez hori, ba, kontzertutara daramatzat Gibsona, eta oin nire gitarra, ba, principala moduen erabiltzen detena, hau da. Telea, ez? Hartu Telecasterra, bai. Hostia, que se me van. Joder. Berez hori, Gibsona hartu neban, bari, bigarren askutikan, ba, 800 truke edo, bai. Eta gero hori, Telecasterra, ba, berez bere historixoa daka, zen ere neska hoi bat oparitu zidan, oindai ediala ja 4 urte edo. Ba, hori neguan Telecaster baten bila eta oparitu zidan. Eta bero, bueno, ba, dana aldatu indiot, 6 ordunka bajarri, subilen, gero beba beste bat mastilen, eta, bueno, basuluak egin dizkiot ba, gorputxetikan, sustaina hartzeko, eta zejuela ere aldatu indet. Egurra izan ezik dana. Ez da bai, klavijak ere, baina afinazioa mantentzen da, eta hori funda blando batean dakat sartuta, eta afinazioa tente mantentzen da. Eta Squire'ra ala Fenderra? Ez da, Vision bat. Vision, vale. Bai, berez, palatikan kenduen neban, y así que la gente se piensa que... Baina, bueno... Baina, bai. Eta honekin eroso nabil, bai. Eta Les Paula zer da, estudio ala estandar? Curiosidades. Estudio tribute 50 uste dut dela. Apo. Bai. Bueno, mentxe gutxik. Eta hor daukazuen laugarren gitarra hori? Akustika. Akustika, bale. Bai, berez hori elektroakustikoa da, eta hori, ba hori, bigarren dizkan sartu indegu abesti akustiko bat, eta lehenengo dizkan eukiken duen beste bat egaz, ba, abizak kontzertuetan pilatzen ditugu, eta eukitzen dugu apizkat, ba, momentu gozo hori. Bloke akustiko. Bloke akustiko dako. Gozo izango baliz bezala, bai. Ba, bi galdera falta zaizkit, ados, eta galderetako bat da, nahi ditut, hau da ja, en plan, zuen azken aukera, esango zuen... Osorik dago, ez? Bai. Vale. Ha sido más el susto que... Vale, no pasa nada. Listo. Esan behar nuena. Hori, ja, da hau da zuen azken aukera, zuen influentzia gitarristikoak botatzeko, orduan, nahi ditut. Bost gitarrista Euskal Herri mailan influenteak izan direnak, eta beste bost internazionalki influenteak izan direnak zuentzat. A ber, influenteak gustatzen zaizkizuen. Zertan izan behar markatu zaituen hor. Nik berez entzun dut musika asko internazionala, de hecho, gehien entzun dutena seguramente inglesez izango da, orduan, Euskal mailan, Espainia mailan orokorrian, ez dut hainbeste ezagutzen entzute, baina esango neuke, jo que se, Gorka Urbizu, Gorosabel, Aitor Gorosabel, eta ez dakit,
Gero, talde gehiago entzuten ditut bai, baina gitarra aldetik ez dakat. Gitarristarik geix. Ja, Esango nukenik nire influentzia bat da. ja. Bueno, nahi batzu internazionalki bota bost. Internazionalak izan leike, ez daki, nik uste James Hetfield, esango neukela, Metallicakoa. Matt Bellamy, Muse. Gero be, naizta, rollo totalmente ezberdina, esango neuke David Gilmour, Vale. Pink Floydena. Naizta ez izan nahin rollo kaineroa, da un kraketa. Oso ondo jotzen. Oso ona. Oin ez... Ez da gitze gehiago esan, leiket joan esaten, nolan pentsatzen. Ez dakit, Euskal Herri mailan... Bai, vale, no, pentsako eta oin esango dut. Dale vueltas. Ba hori, Euskal Herri mailan nik hartuko nuke hori Boni, Gorosabel batez ere Ibarkoa izan da gehiago, ustagar, beti nik entzuin dugu, naiz eta gure estiloa ezberdina izan, baina zutagar jode. Zuzenengoetan tapina ikustia, zuek esan dazun bezala, ostia. Gero, ez dakit, ez que berez referentzia asko ez dauz gitarrista moduen, baina guztan asko, Ez, ieskideko xegu, nolaek. Xagu guztan asko bai. Nahiko eskala, nahiko, bueno, ez dakite igual itzen duen, a propósito, baina eskala nahiko politxeak sartin ditu, adien martxa baten lehen notak egiten duen soloa, alezek aterasun egunen baten. Bai, eta azkenian ez gendun jo. Eta gendun abesti osoa eta ez dugu behin bez jo, baina bueno. Bueno, en la recámara. Baina bai, a la recámara de los ríos. Bai, eta gero, usain asko beste barrikadako gitarristia Alfredo Piedrafita ere. Eta uste, falta zaizu bat. Kolibri, Mariakua, batez ere. Eta internazionalki, bueno, prest zaude ales falta zaizkiak esateko. Ez gaude obligatuta ez da, imposta esatera, baina, bueno. Ez que erresa dirudi baina ez da erresa, galderia. Zango neuke, batez be, ez hainbeste jotzen da benera gaitxik, baina bai berak dakan soinuan frikismoan gaitxik, zango neuke desakaton gitarristia. Azkenengo diskak entzuten badituzu, bere rollo, bere soinua, gitarren soinua, asako fuzz features eta efektuekin niri hori me mola bastante. Eta beste gitarrista ez da egit, Ez que berez, entzun dut asako talde ezakit, entzun dut, por ejemplo, Linkin Park entzun dut asko, por ejemplo, lehen esan dutena, baina gitarristia berez ez da influentzia bat izan. Linkin Parken estiloa gitarra aldetik ez daka misterio askorik. Orduan esan leiket, ez dakit, bai, Billy Joe Armstrong entzun dut asako, girrien daiena, baina ez da berez influentzia bat, bere rolloa ez da precisamente oso barrixa, digamos. Así igual, esan leike, ez dakiz lehen dintzen da, baina Soundgardeneko gitarristia batez be, hori esan leike, por ejemplo, Kornekua, bai, ez dakit, Guamiekin eta rollo guztiakin. Ez dakiz lehen ditzen dira, baina horrek be bai, nahiko entzun ditut. Eta, ales, falta zaizki goain post internazional. Ez? Neriak, antzango neban Angus Young, gero Santana, gero Manako gitarristia guzen jatasko, Manakoa, eta... Nabil, bueno, zango nuke, transmititzen duen energia gaitxik ere, nola da, American Idioteko nola da taldia. Green Day, Billy Joe Armstrong, Billy Joe. Bai, hori da. El Armstrong. Gixan energia gaitzik. Eta gero, eske berez nik referentzia internazionalak oso difusua ditut. Así que, bai, baina batez ere Angus Young, azte asko entzun indet. ACDC asko, bai. Baina azken galdera otako izuet, bale? Baina arte azken ordu erdi hontan más o menos egon gira entzuten zuak, ez? Eta orain nahi dezakin, lo más pikantón, nahi dezakin non dagoen zuen amorruan, nahi dezakin non dagoen zuen antigu. Eta galdera zehazte aldera, emango dizuet aukera, orain, Euskal Herri mailan edo internazionalki, artista bat eta bere diskografio osoa ezabatzeko. No referatuko zen.
pertsona bezala pertsona bezala existiten jarraituko. Ez duzue pertsona hiltzen, baizik eta bere karrera hiltzen. Hor. La oreja de Van Gogh. La oreja. Ezin dut, no puedo. No puedo. Ba, nik esatuko nuke Ramoncin, tío. Osea, berez hori, debatietan, berez, batxoten bazabiz afaltzen edo, eta la sexta notzen zabiz ikusten, de pasadan, eta dabil hortxe berbetan nahi argumentu de autoridad emoten peñari, eta inez, tu que vas a decir, eta gero zuzenengoetan hori, egunen baten, zeuan boxen inguruko elkarrizketa batean, yo lo único boss que quiero es un AC30 con un pedal de distorsión. Es esa de aquí subía hasta guitarra jotzen, tío. Qué hostia, vas a decir. Es que, sorry, zuzenengoetan ikusten bada zu tipua, dices, a ver, pero... Joder. Ja. Eta horretik handa, ez dakit, soberbia hori edo ez dakit. Ulertzea. Tipan ahotzakin, ez dakit, da... Da, hain ezberdina edo gustatzen jatu asako, edo no puedes con ella. Ta ninas de que no puedes con Ados. Ba, iritsi gara maiera, gustora ontzaten. Ondo pasatu dezua. Portan, posta. Bai, ondo. Neure gustora. De hecho, lehen esan dizuet, kameraz kanpo eskerrak eman dizkizuet, baina, bueno, hemen eskerrak eman nahi dizkizuet. Ba, niri eduki hau egiten laguntzeagatik eta onartzeagatik. Eta aste arte buruzuri baten, ia gabeko 11 arte, ba, kalean egotea. Hau, no, oitxuta gauze, hor dugu eta nesaiatzen dugu normalian. Berez, afaldu indeu, lehenik. Bai, afalduta gatu. Listo jokatu, niko baina afalduko, zuek listo jokatu dezu. Bueno, zuetxien zau, hori de bai. Gaina, behandu bazkaltzeiat. Kalkulauta eukitzeat. Orduan, eskatuko izuten azkeneko gauzadek zerbait jotzeko, bale? Nahi badezu ejo hori. Bio batera dalako disko berriko zerbait, edo nahi dezuena jo. Eta ni saiatuko nahi zuen gainetik improvisatzen, bale? Inleikeu introa, eta gero gelitzen zara zu akustikakin, eta zu improvisatzen duzu gainetik. A ber. Eta nik kantatzen dut? Bale. Osa, eitzen dugu introa, dara motza, eta gero gelitzen da bera akustiakin, eta zu gainetik improvisatzen duzu. Por ejemplo. Ze intro? Nahi zuena. Por ejemplo. Bueno, garaipenana berez ez da diska berrixena. Diska berrixena. Nahi zuena, nik... Inicia. Hori, nik... Inicia edo ez. Bai, zuen nahi zuena. Jende asko dago ez. Bost pertsona, baina bueno, quiero YouTubeen, quién sabe. Eso no, mejor que haya, cuanto menos mejor. Zer egingo dugu, garaipena? Eitzen dugu garaipena. Venga, va. Doi afinatzera hau. Zano bena itotean izuturik pasatako gauotak juntasunez klandez tenitatean gure azken aukera atxegatzea da. Garaitu. Vale. Bati irugau. Itzekin nahi dut Atzinotzen nauakateak apurtuz Askatasuna sentitu nahi dut Egun sentitik gertu Zertziko ez dago lekurik amore emateko ez gaitu zerk geldituko gurea da ipena Egin zure lekua da
denbora guztiaz hartu dira, así que... Ba, hola, xeba, eskerrik asko mutilak. Eta beste Zuei, bat arte. joder. Eskerrik asko benetan. Bai.